Bizkaiko udalerriek martxoan ospatzen duten zuhaitz egun honetan, Bizkaiko Foru Aldundiko Nekazaritza Sailak guztira 29.100 zuhaitz banatuko ditu eta 92 herrik hainbat udalgunetan landatuko dituzte bakoitzak bere zuhaitz egunean. Nekazaritza Sailak egun hau aprobetxatuko du espezie hostozabalen balioa indartzeko bereziki bertako espezieena. Umeen laguntzaz, hil honetan 100 aritz, pago, urki, astigar, lizar eta gereziondo birlandatuko dira Bizkaian. Foru Sailak 27.000 euro inbertitu ditu zuhaitzen, basoen eta bertako espezien balioa ezagutzera ematea helburu duen jarduera didaktiko honetan. Nekazaritzako Foru Diputatu Irene Pardok zuhaitz bat landatu du aurtengo zuhaitz egunaren kanpainaren inaugurazio gisa. Ekitaldia UPV-EHUko arboretumean izan da eta errektore ordea eta Leioako eta Erandioko alkateak egon dira. Irene Pardok gogorarazi duenez, foru erakundeak urtean guztira 350.000 zuhaitz landatzen ditu.